Korrika, korrika. Atajatzetik Bilbora. Ez, brometan egoela, kaixo, egunon, ongetorri, egunon, arratsaldeo, Iruñetik zuzenean, hementxe Iruñe, Arkakuso, zuekin batera, egun hauetan, unkitzen gaituen, eta azaltzea oso zaila den, ekimen batez, hitz egitera gatoz, ekimenaz hitz egitea, ekimenak komentatzera. Ze, bueno, atzo hasi zen korrika, baina ze falta zaigu? Musikita pixka bat. A ver. Espero dut oso altu ez egotea. A ver. Hortxe. Bueno. Korrika. Bueno, ekipo, ikusten duzuen bezala, unkituta nago, erabat, izan da atzo, hasiera ikusi nuen, amarekin jatetxe batean, bazealtzen egoen bitartean, super unkituta, egia da ni hor egon nintzela egiten como la fuerte, baina ez, ni barnetikan egoen oso unkituta. Eta gero hemen egon ginen komentatzen, hasiera errasti eta biok, jarraitu zazu, mesedez. Teknologiaren inguruko albisteak eta bestelako gauza gehiago igotzen hasiko delako, bere sare sozialetan, baina esan dudan bezala, ni Arkakuso naiz, Iruñe sare sozialetan edukia sortzen dut, eta egun hauetan zehar, hau da, korrika irauten duen egunetan zehar, hementxe egongo naiz, nolabait, korrika komentatzen, ze esan dizuet, eske niri unkitzen nau izugarri eta behar dut komentatzea, norbaitekin komentatzea, badaude, telesailak komentatzen bideo pilo bat, eta korrika zergatik ez, benetan, zergatik ez, galdera ez da zergatik ez, orain bai, hemen da, hau da gure txokoa. Eta hemen txegongo gara, gaur ez dut, printzipioz, aurre ikusiktako bisitarik espero, baina egia da egun hauetan zehar, korrika Bilbora iritsi bitarteko egun hauetan zehar, jendea etorriko dela ona, baina ez edozein jente, baizik eta nolabait, ni bezala sareetan edukia sortzen dutenak, izan modu digitalean, sarean, hau da, baita ere aktoreren bat agian hurbilduko zaigu, bikoizleren bat, orduan, fantasia, planazo egun hauetarako, eta galdetuko duzu, baina Arkakuso, zein izango da ordutegia? Ordutegia izango da, astelenetik ostiralera, 7:00 zortzitara.
datorren ostiralean ez da saiorik egongo, edo bai, oraindik dago zehazteke. Ze kontua da, ber, Maruxaken kontzertura anuala, eta 8:30 irekitzen dutela ja aretoa, orduan, ikusiko dugu. Baina, bueno, asteleretik ostiralera, datorren aste osoan zehar, 7:00-tik 8:00-tara. Goizekoak ez, arratsaldekoak. Bale. Eta asteburuetan zer, Arkakuso? Pues asteburuetan egongo gara 8:00-tik 9:00 bitarte. Bihar, etzi, eta datorren larun batean, hau da. Datorren asteko larun batean. Karo, eta igandean zer, Iruñe? Ez duzu egingo zuzenekorik? Nola ez dut egingo? Baina ez gauean. Ez luke zentzurik izango. Bueno, bai, ze egongo dira gauza asko komentatzeko. Baizik eta eguerdian 11:30 aurrera, korrika bukatu bitarte, zuzenean egongo naiz nire kasuan YouTubeen, ze era berean zuzenean egongo da, eta batera egingo dugu zuzeneko berezi hori, ekinta biok, eta bera egongo da Twitchen. Eta hemendikan, ja, pasatzen naiz agurtzera. Kaixo dies, kaixo, amets, zer modu zaudete, bueno. Zuek Euskal Herrian ez zaudetela, baina korrika bizitzeko aukera duzue. Nola daramazue? Uste nuen ez nuela basorik ekarri. Bueno, momentu honetan, kriston txapita botata, jakin, momentu honetan, dagoela Irunberrin, Zangozaldean, korrika. Eta egingo dugu, zuzeneko, erdi konexioa. Erdi konexioa diotze, zuzeneko konexioa litzateke bertan norbait tekin konektatzea, baina ez dut lortu, urrengorako ikasi dut, lehenago kudeatu behar nituela gauza. Kaixo Lourdes! Baina, bueno, badugu konexioa dela YouTubeko zuzenekora. Eta, a ber, aukera dudan. Bai, hemen txegaude, denak batera, baina egin nahi dut gauza bat. Eta da, atzo tok ematen zion, tok ematen zion Asier Errastiri, niri egiten dit tok gaurkoan. Bale, uste dut badudala, baina aber nola egiten dudan moldatzeko orain zuzenean. Entzuten ari gara 11. korrikako 1989ko korrikako abestia Jose Ripiauk egina. A ber, flash, zein dago? Bale. Hau, esan dudan bezala, hau joaten da egiten korrika bezala, kilometrotik kilometrora. O kilometroz kilometro egiten dela. A ber. A ber, pagoaz. Goian. 300. 450, 8. Bean, eske, moztu behar dut irudia, zuek ikusteko tope. Nik uste dut horrela duala, vamos, de lujo. Beitu. Hementxe! Eta orain jarriko diogu volumena. Txatean esaten duten bezala, gora euskara eta gora korrika! Txipi-txapa! Osea, Bueno, eta atzo abiatu ginen atarratzetik,
A ber, hemen txatean, bazegon norbait atzo atarratzen. Bueno, esaidazu zer modu zentzuten den, eta horrekin joago naiz ni ere kalkulatzen, bale? Bale, nik horrela hitz egiten baldin badut, ongi aditzen zait, ongi dena. A ber, txatean, zer diozue? Bai Twitchen, bai YouTubeen. Korrika fomo duzu, amets. Bai, zure galderari erantzun da, korrika egingo dut, baina izango da aurten berezia, ze igandean Iruñetik pasatzen dela, ni banoa, eta izango nauzue 11 telebistan zuzenean, korrika Iruñetik nola pasatzen den komentatzen. Eta nik korrika egingo dudan eguna izango da astelena. Astelena zergatik? Astelenean pasatzen delako Altsasutik. Eta Altsasu baino lehen hartu dugu kilometroa lanbideziketako, osea, sakana lanbideziketako irakasleok. Orduan, bertan egingo dut korrika, eta lekukoa eramateko aukera izango dudan, ojalá, eskia nire ametsa aurtengoa, badakizue, bueno, hemen batzuk egongo zineten, beste batzuk ez, baina nire ametsa da Iruñerrian furgonetan egotea. Osea, Iruñerriko zati batean, osea, ez dut behar Iruñerri osoa, baina furgonetan egotea en plan speaker moduan de Bega, aupa, gora zuek! Ba, eski egingo nuke gustora baino gustorago eta negar batean gainera. Osea, eski da nire ametsa. Orduan, hemendikan egin dezakegu kanpaina. Nik ere astelenean egingo dut gauez Tolosatik pasatzen denean. Bueno, proto euskaldun, osea, eta guztia, korrika egiten baduzue, amets, zu Madrilen zaudela, dies, Bartzelonan, ez dakit ja egina duzuen korrika bertan, ze egiten dira, hiri ezberdinetan, mundu osoan zehar, korrika egiten da, korrika ospatzen da, ze mundu osoan ere euskara gara. Bihar Bartzelonan korrika egingo dute, dies joango zara, grabatu dezakezu eta gero hemen jartzen dugu, osea, pasatzen dirazu eta gero komentatzen dugu. Wow, eske, fijatzen bazarete, itzela da, gaur eginden ibilbidea, osea, eske, ze kainita, ze traia. Osea, ez dakit ikusi dezakezuen, a ber. Hemen, ikusten duzue, badago zati batean, itxoin hemen. Osea, justo hemen. Hemen. Arroxaz, eta arroxat da, ja egin dena. Osea, pasada bat da. Bai, amets bilatu eta joaten baldin bazara, posible baldin baduzu, grabatu eta gero bidali eta hemen komentatzen dugu. Bai, joango naiz, baina nire kamera apurtu zait, jaja, ea mugikorrarekin aldu da. Mugikorrarekin ere, gaur egun, telefono mugikorrek nahiko kalitate txukuna izaten dute. Bale, a ber. Aldatu, badagoela zerbait geno ez dean konbentzitzen. Ez da. Osea, pasada bat, gaur zenbat zonalde zeharkatu dituen. Osea, nahi nuen, ezakit aurreko urteetan igotzen zituzten kilometroen, nola da, irudiak kilometroka. Badakizue aurten egiten ari diren, nik ez dut topatu. Orduan nago pixkat, ze muntre? Orduan horretan. Buah, flipatuko duzue.
prestatu dudan gauza batekin. Nago saiatzen topatzen, ikusten dugun bitartean, aldapak, aldapa, gaur saiatu naiz ikusten ea korrika egingo dudan tokian, que por cierto, gonbidatzen zaituztet ordu bat erditan, asteleneko ordu bat erditan, eguerdiko ordu bat erditan, arratsaldeko beto esan da ordu bat erditan, zuzenekoa ikusten, ze hortxe gongora, prestatu ditut kartel batzu, bi kartel gure aldarrikapen batzuekin, ze lanbide heziketan ari gara ikasturte hasieratik, aurreko ikasturte bukaeratik baliabideak eskatzen, eta beste hainbeste gauza eskatzen, eta orduan aldarrikapen hori ere presente egiteko korrikan. Eta hori, eta gero nik daukat kartel berezi bat, obviamente, gora euskal eduki sortzaileak. Baina tira. Bilatzen ari naiz, ez dakit norbait txatean hor badakien, edo hor isikutuan zaudeten horietakoren batek, balaki agian Amaika telebistan. Egiten ari dira kilometroarena. Badakizu zein kilometro egingo duzun 24 korrika, egin eskaera... erreserbatu daiteke kilometroaren irudia. Ikusi bilbidea, egingo dut erreserbatu. Hombre, baiet! Altsasu, hemen, Olasti... Pues gurea da... 1009 garren... Jarriko dut, pero ya ez ditzolarun be. Imeia... Telefonoa... Eta... 1009 garrena. Bidali. Vale. Baina nik nahi dut... aurrekoetakoa. Eta nire galdera da. Bai! Badaude, ja! Badaude! Guau. Guazen errepasatzera. Ze, klaro, ezakitzuek. Baina nik, egun hauetan... Kaixo, Ainoa. Egun hauetan... Ezakitzuek. Baina nik, oheratzen naiz, mugikorrarekin normalean uzten dudala gelatik kanpo kargatzen, baina egun hauetan banoa mugikorrarekin ohera, ze ikusiko dudan azkeneko gauza izango da korrika non dagoen horretarako badut deskargatuta korrikaren aplikazioa, denak jeistera, eta hor izango dugu informazio eguneratua. Non dagoen zuzenean, así que korrika egitera baldin bazoazte beharrezkoa izango da. Eta esaten du ere ze abiaduran doa zen. Orain jartzen du 3 kilometro orduko. Ez du txingisten. Pues nik espero dut joaten naizenean, joatea batera. Amestea da, bai, ez da gertatuko. En fin, baina, total, esaten digula zuzenean non dagoen. Ikusi dezakegu bideoa zuzenekoa, baina 7:00 8:00 aste tartez ikusten dugu Arkakusoren kanala zuzenekoa. Diez, etzen nuen ezagutzen oso guai dago. Gero ikusi daiteke ibilbidea, hau da Euskal Herri osoa nondikan joango den, que por cierto, nire egiten dit grazia asko. Osea, irudia kartela nola ateraztuten ibilbidearekin egiten dit grazia asko. Albisteak, azken orduko albisteak, egin zaitez laguntzaile.
Gero laguntzailea baldin bazara, pues baduzu hor sarbidea. Eta jakinarazpenak. Osa, adibidez, duela 20 ordu, korrika klik-klak, labetik atera berri duzu 24. korrikaren lehen eguneko bideokronika albisten atalean orduan. Joaten zara berriakera, eta esaten duzu, aiba, lehenengo kronika, jak! Orduan, pasatuko dut ona, argal langileak daude orain. Bueno, jarriko dut, mututuko dut pixka bat, jarriko dugu gure musikita. Bueno, gure musikita. Hau temazoa zen, Pum, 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 pum. Pum, pum. Pam, pam, pam. Pam. Bueno, temazo, Euskalakari, 17. korrika. Vale, hor entzuten da ongi ez, musika. Ez, Ainhoa, nire galdera zen, ea aukera zegoen aurten kilometroen bideoa ikusteko. Ze, klaro, hori, lehen esaten ari nintzena. Nengoen. Bide batez, idatzen nahi baldin baduzue, YouTubeen edo Twitchen egin behar duzu erabiltzaile bat, baina YouTubeen normalean Google, hau da, Gmail kontu batekin, logeatuta baldin bazaudete idatzi dezakezu, idazteko arpidetu barzarete nire kanal marabilloso honetara, eta ja minutu bat barru utziko dizue idazten, eta animatzen zaituztet, ze horrela ere zuen bizipenak ezagutzeko aukera izango dugu, eta niri gustatuko litzaidake irakurtza ere, zuek nola bizitzen duzuen korrika, nola bizi izan duzuen hasiera, nola ea korrika egin duzuen, ez, noiz egingo duzuen, hemendik komentatu du Proto Euskaldunek, adibidez berak Tolosatik pasatzean korrika egin duela. Orduan, nik gaur goizean, jaiki naiz, jarri dut korrika hemen nire tabletean, eta esan dut, aiba, ja daude Nafarroan, ze guai, ze gora Nafarroa, bueno, beti dago Nafarroa, baina intramurosetan, eta, ze pasatu da? Esan dut, aiba, nik egingo dut atzera ikusteran nondikan pasatu den. Eta bapatean ikusi dut Garraldatik pasatu dela, jo, ala, joan naiz atzerago eta esan dut, ea ikusten dituen nire lagun batzuk. Eta, ara non, eta jo ikusi. Lekukoa eta dena eramandu batek, orduan joango gara hori ikustera. Orduan behar dut pixka bat pazientzia topatzeko hemen, eske ez duzu ikusten, baina begira, osea, erakutsiko dizuet. Nolabait ekoizten dudana, produzitzen dudana. Hemen daukat Twitterra, bueno, Twitcha zuzeneko txata eta bar izateko. Eta behan, YouTubekoa. Eta, pantalla honetan badut. Ezagit ikusiko den. Hemen nagusia. Eta, bueno, beste jakiteko, horixe. Orduan, guazen bilatzera Garraldatik pasatu denean. A ber, hau ez. Hemen, Garralda, a ber.
A ber, Auritz berri, ze claro, hemen irigarai familia. A ber, hau nork eraman du? Garraldako eskola eta institutoa, esango nuke ez dela izan hau. A ber, hau. Guazen ikustera, a ber. Institutoa bazpada. Baina ez dago bideoa oraindikan. Zergatik ez dago bideorik. Beste batzuetan bazegoen bideoa. Ez dago bideorik, ezin dugu ikusi. Vaya por Dios. Bueno. Suposatzen dut joango direla jartzen, eta atzokoetan egongo dela. Atzokoetan badago, gaur goizekoetan... A ber, hemen? Vale, goizeko ordu batetako bazegoen. A ber, Nafarro garaira pasatzean. A ber, Garraldan ez. Baina, Auritzen badago. A ber, Kariz. Auritzen badago eta Garraldan ez. Begira, azkenekoa da, etxenike patekoek ere ez daukate. Eta Aurizko udalak ez da. Oraindikan ez daude. Beraz, itxaron beharko dugu biharrera komentatzeko hori, justo nahi nuena. Baina, bueno, lasai egon, ze badaukat prestatuta zuentzat. Bueno. Egingo dut. Berria edo ez? Nik uste dut ez dela beharrezkoa. Orain ulertuko duzue. Begira, nola doan iluntzen, que por cierto. Ez dakitzuei, baina... Bueno, lehenengo galdera. Egon zarete jarraitzen korrika egun osoan zehar? Hori da lehenengo galdera. Eta bigarren galdera da, ikusi dituzue, ze epikoak diren. A ber, laguntzen du asko, depende ze abesti dagoen. Baina ze epikoak diren, depende zein abesti den... dronarekin hartutako irudiak. Osea, dronaren irudiak dira? Osea, eski me encanta. Fan naiz. Ez dakit nor dagoen hor, baina benetan. Osea... Ai... Bueno, hori esan da. Prestatu dut gauza bat. Prestatu dut tier list bat. Korrikako logoen tier lista. Ze, claro, aurtengoa niri asko gustatzen zait. Orduan niretzat egongo zen hemen top. Top. Gure mailak ez dira letrak, dira top. Polita da. Ona baina... Me eta puf. Que por cierto, konturatu naiz, dagoela pixka bat aldatuta ez. Berdea izan beharko litzateke, goian dagoena ez. Orduan hau izango zen top. Eta hau izango zen puf. En plan, zer da hau? Eta hau izango da, en plan, Eta hau, polita da. Ona, baina gizona. A ver... Bera, gora. Ya está, hor
hor daukagu ongi, ez? Ez. Polita da gora. Vale. Vale, horrela bai. Nik uste dut horrela bai. Zer diozu diez? Nik uste dut. Eta badago hemen aukera bat jartzen duela live voting poll. Orduan, agian egin dezakegu zuzenean. Eta bueno, hemen ditugu logoak. Ez dakit ikusten diren, ez, bai, hor, oi? Justo horrez, nik tapatzen ditut. Badugu lehenengo korrikarena, gero bigarren korrikan ondago, hau da bigarren korrikarena. Begira, jarriko ditut ordenean. Lehenengo korrika, bigarren korrika, hirugarren korrika, laugarren korrika, bosgarren korrika, seigarren korrika, zazpigarren korrika, zortzigarren korrika, bederatzigarren korrika, hamargarren korrika, hamaika, hamabi, hamairu, hamalau, hamabost, hamasei, hamazazpi, hemezortzi, hemeretzi, hogei, hogeita bat, hogeita bi, hogeita hiru eta hogeita lau. A ber, berez, alko nuke, eske ez da ikusiko asko, baina hortengoa eske da fantasia bat. Osea, ez dakit ikusi duzuen, pero vamos, osea, niri izugarri gustatzen zait. Orduan, berez, hemen, zer egin behar dugu, arkakuso, pues, joan bergara, kokatzen, top da, como, wow. Gaude logoak, ez abesteak. Beste egun batean egin dezakegu abestiena. Baina nik uste dut logoena ere interesgarria dela, ze batzutan pasatzen dira desapertzibituak, baina gero gure subkostientean geratzen dira. Eta ez badira oso onak, nire ustez, nire ustapalean, pasatzen dira sin pena ni gloria. Baina gero daude gauza batzuk direla fantasia hutsa. Osea, adibidez, lehenengoak enduta, bigarrenetik bederatzigarren, hamargarrenera arte mantentzen zituzten erreferentzia bezala eta modu nahiko artistikoan zenbatgarren korrika zen. Baina gero hortikan aurrera ja, bueno, egia da hemen, begira, baietz, baina beste modu batez. Begira, orain konturatu naiz, hemen 11garren korrikan, a ber, egingo dut pixka dut haundiagotu, txun, zuek ikusteko, hortxe elegante. 11garren korrikan, kentzen baldin badugu lekukoa, berez da bat eta bat, ez? Edo nire kontua da, osea, nire perlada da. Eta gero, honetan, 12 da, como gezia da bat. Eta geziaren bigarren zatia da 2. Hemen da 13 dela laranjaz dagoena. Dela lekukoa eta gero tximeletaren hori. Hemen 14, pues 14garrena ez dut ikusten. Zuek ikusten duzu hemen 14garrena. Hau da, korrikaren webgunetik hartutakoak, Osea, denak dira korrikaren webgunetik hartutakoak. Aide, korrika! Begira, ze iruditzen zaizu egiten baldin badugu gauza bat, eta gauza hori da TikToken hastea emititzen, ze, klaro, zuek ez dakizuen, baina atzo eten zidaten partekatzagatik korrikako zuzeneko emisioa. Ze, klaro, a ber, obviamente hori ez da nire edukia, baina ez da telebista telesail bat jartzea bezala, baina eurak ez dakite.
Orduan esaten ziaten ez ziatela komendatuko. Orduan, baina tier lista egiten gaudela probestuta eginen dut partekatu. Zergatik, Txoi. Eta hau, non dago? Mira que bien. Ara, pues hasiko gara. Vale, ez dakit entzungo den beharko dut laguntza, vale? Atajatzetik, Bilbora. Orduan. A ber, guazen ikustera... Guazen konprobatzera funtzionatzen duela. Eta entzuten dela, oraintxe bertan dago korrikaren kareta. A ber. Norbaitek, dies, begiratu dezakezu edo norbaitek. A ber, zuzenean. Ni nago zuzenean. Si... Iniciar live no, ze esaten duzu, ni nago en live. Ai. Kaixo, aupa. Ai, korrika. Bueno, jarraituko dugu. Bai, diez, ikusia entzuten den ongi TikToken musika, fondokoa. Baina, bueno, hementxe gaude, kaixo TikTok, hementxe gaude YouTube eta Twitchen ere, ari gara korrikaren logoen tier list bat egiten, hau da, ranking bat egiten. Eta gure kategoriak dira top, polita da, ona baina... Gizonak bezala. Eta puf. Orduan. Vale, mil esker diez. Orduan. Hasiko gara, frogatu nahi dut live botin hau. A ver. Agian. Live botin. A ver. 1 week. 1 hour. Osea, zuek ere bozkatu halko duzue. Ui, ezakit zer egin dudan. Joekin, korrika zuekin. A ver, kopiatu. Livestream. Pues ez dut ulertzen. Ez, pues voting window. Venga, 1 week no, 1 day. Bueno, 1 week, venga. Zeizen jarriko diogu. Korrika logoak. Logoen rankinga. A ver. Baina ez dugu lan nahi hauek. Voting ez da top. Polita da. Ona baina eda puf. Venga, create live event. Orduan nik partekatuko dizuet orain txatean.
paste. Eta joan zaitezkete egiten. Se supone. Baina bitartean guk egingo dugu hemen gurea. Orduan, txatean nahi dut zuen partekatzea edo partaidetza, baina, bueno, ni joango naiz ere niretzat ze iruditzen zaidan, bale? Orduan, nik, eske, klaro, egin dezakegu atzetik aurrera edo hasieratik, nola nahi duzu egitea. Hasieratik, venga, hasieratik. Vale, lehenengoa. Da, da hau. A ver. Nahi dut zuek ongi ikustea. Vale, hortxe, da hau. Orduan, hau. Pues a ver, zer nahi duzu itxoin, Zer nahi duzu esatea? Osea, da pixkat abstraktua. Osea, ze da, rollo munduarena bezala, en plan, munduari buelta ematea. Osea, da oso abstraktua. Osea, gustatzen zait visualki. Ez diot zentzua hartzen. Orduan, a ber, ez da, puf, ezme. Egongo nintzateke polita da. Eta ona, baina txillida style bai. Osea, de hecho igual, a ver, korrika bat logoa egilea. A ver, lehenengo korrika joan zen, zuk ere esan bai euskarari, hori izan zen lekukoa. Osea, lekukoa, leloa. A ber. Abestia, bale. Eta irudia? A ber, argiaren jartzen duen hemen azpian, ez du jartzen. Daika, kargateak, lekukoa. Vale, lekuko barruan eraga. Vale, ez du jartzen, baina bai, oso txillida style dirudi. Zer diozue? Kaixo, Arrol! Ari gara hemen korrikako logoak rankeatzen. Ba, ber, ekipo. Osea, badugu hemen zer egitekoa. Eske niri, osea, denez txuriz eta... Osea, iruditzen zait, atentzioa ditzen duela. Orduan jarriko dut polita da. Osea, da oso minimalista. Vale. Lehenengo agina. Bigarrena. Hemen, ezakit, baina... Osea, nola pasatzen den jarriko ditut parean alderatzeko, baina aldatuko dugu, bale? Zuzenean. Kaixo, Arrol! Bueno, zuk ere, eman iritzea, ze nola rankeatzen dituzun zuk ere logoak. Logoak, bai, irudiak, korrika bakoitzaren irudiak. Jarri dugu, lehenengoa polita da, ze gure kategoriak dira top-top, dela como super top,
polita da, como, ona baina... Gero, en plan... Eta azkeneko, en plan... Osea, ez dago hartzerik. Logoa. Abestia ez. Abestia beste egun batean egingo dugu. Gaude logoekin. Orduan, hemen ikusten duzuena, agen, gerturatuko dut gehiago. Horrela hobeto ikusten duzuela. Baietz. Vale, orduan daukagu. Top, polita da, ona baina, eta puf. Eta gaude bigarrenarekin. Hau da bigarren korrikako logoa. Zuek ikusten duzu hemen bi bat? Ni hau bigarrena pixka bat da bai. Osea, eske pasatzea hemendik ona zein momentutan. Osea, suposatzen dut ere modernizatzea aldera izango zela, baina... Baina, bai, zer diozue zuek. Ados zaude, bale. Pues, bagoaz, rankatzera hirugarrena. Jarriko dut hemen ikusteko aldaketa, gero aldatuko dugu. Gustatzen zait, kolore kontrasteak, aikak hor ja borobiltzen du beren logoa, eta da errepide bat, como dago pixkat argiztatuta, ez? Pixkat garai horretan euskarak egin beharreko bidea ere da albotako marrak dira berdeak, aurrekoa ere berdea zen, ni beti berdea lotu dut euskararekin, ez dakit zergatik, ez dakit zuek, baina nik beti berdearekin lotu dut. Orduan, niretzat eske ja, ona baina eske nire gustatzen zait. Zera simplea. Niretzat polita da. Osea, eske polita da, ez da en plan como, hermosura. Osea, badaude... Arrol, zuk zer diozu? Kaixo, roji gorri, hementxe gaude rankeatzen korrikaren logoak. Urtez urtekakoa. Orduan, ez dakit? Ja, eske da zaila. Bueno, paratuko dugu hor, ze hor diesek jarri du ona baina, eta gero ikusiko dugu ea jeisten dugun ona bainera edo mantentzen dugun politan, bale? Bale, hemen badugu, bale, ditugu hemen behan. Laugarren korrika, jarriko dut hemen. Wow, eske iruditzen zait, laugarren korrika goazen testu inguruan jartzera. A ber, banoa Wikipedia. Korrika. A ber, jarriko dut aparte. Korrika. Hemen izango dugu. Lehenengo, osea, nik uste dut ere garrantzitsua dela testu inguruan ulertzea. Orduan, lehenengo korrika dela logo honena izan zen, itxoin, egingo dudana da alderatu, ya está. Izan zen, Oñatitik Bilbora, azaroren 29 abenduaren 7, ez du jartzen dute leloa zein den, baina ez du jartzen... Bale, bigarrena izan zen Iruñetik Donostiara, maiatzaren 22tik, maiatzaren 30, oie, Iruñetik hasteko ni jaio baino 9 urte lehenago, nire urte betetzegunean, ez dago gaizki. Eta hori, eta bigarren... Eta hirugarrena dela hau errepidearena izan zen Baionatik Bilbora. Eta hau berriz izan zen urtebete beranduago abenduaren 3tik abenduaren 11. Osea, ziren oso tarte txikiak. Eta hor, leloa zen euskaraz
Eta Kikio. Bai, gustatzen zait, nik jarraituko nuke mantentzen hor, Hirugarrena testu inguru hau kontuan hartuta, Nafarroko erregina, literal. Eta laugarrena, hau dela jarri behar duguna, eske, garai hartan diseinu grafikoa beste kontua zen, eske, klaro, jarri behar gara kontestu horretan. Laugarrena izan zen 85ean, maiatzaren 31-tik ekainaren 9-ra, hor, hirugarrenetik laugarrenera, ja bi urtez urte egin zituzten, eta begira, atera zen atarratzetik ere, baina bukatu zen kasu horretan, Iruñan. Datorren korrika bukatuko den lekua kaso. Bueno, total, leloa zela herri bat hizkuntza bat, hemen logoa, osea, irudian logoan nik ez dut antzematen, herri bat hizkuntza bat. Ne gustatzen zait, delako simplea, baina, eta da, como tximista bezala, ezakit. Orduan, nik jarriko nuke, eske, gustatzen zait bisualki, baina gero ez dit ezer esaten ere ez. Osea, ez dakit, zuek zer diozue. Nik hor utziko nuke. Ona, baina hori, pues, niri ez dit ezer adierazten. Osea, gustatzen zait kolore kontraste hori eta fuksia, ez diotartzen. Orduan, ona baina, bueno, kolore kontrastekin aipatuta, osea, badugu hauek jarri behar ditugula, ez ditut betaurrekoak hemen, baina jarri beharko genituzke hor betaurreko batzuk hau ikusi ahal izateko, gustatzen zaidala pilo bat. Bapatean, pentsatuko zuten agian formatu hau pegatinetara begira. Delako borobila. Hor ikusten dugu 5 zenbakia aurrekoan 4, por cierto. Korrika eta 5. Hemen, 5garrena joan zen Hendaiatik Bilbora, eta ja izan zuen 9 eguneko iraupena. Eta euskara zeurea zen. Hemen pixka bat zetarekin jolastu daiteke. Eske kolore arrosa baldin badu, pues ni irabazten dit. Que, por cierto, orain ikusiko dugu, badaude pilo bat, kolore arrosa dutenak. Honek arrosa eta horia, honek arrosa eta horia, honek arrosa eta berdea. Osea, ¿qué es esto? Bai, nik ere zurekin nago. Modernoago dau, polita da niretzat. Bai! Nik ezakit. Jarriko dugu erdian. Leku batean esaten duzu beste batean polita, pues utziko dugu hor. Eta gero ikusiko dugu goratzen dugun, baina hau hemen baldin badago, niretzat hau goian egotea ongi dago. Bale. 6garrena. Gustatzen zait. Aika aipatzen da berriz. Horia berreskuratzen da. Korrikaren tipografia berdina izaten jarraitzen du eta gezi bat, kontrastea. Eske utziko nuke hor. Ez dakit, zer diozue. Bai, nik uste dut, eski, inkluso hemen, gustatzen zait, aeka izena berreskuratu dutelako, ze aurreko bietan galdua zuten, eta geziaren goikaldean dago, como, aeka, korrika, aeka, ez? Korrikan, euskara ikastera, aekara. Eta, bueno, aipatzea,
6. korrika Iruñean hasi zela, Euskal Herriko hiriburuzagian, eta Donostian amaitu zela eta leloa izan zen Euskara korrika eta kilo. Euskal Herriak aeka. Eta bestia zen guaeka, guakara. A ber, jarriko dut, hau. Pa. A ber, Maiti, korrika. Buah, temazo, Guazen aurrera guazen. Guazen aurrera guazen, korrika datorrela. Bueno, abestia zen hau. Pixkat, ez? Eka, kuakara. Ba hori, orduan, nik uste dut hor ongi dagoela. 7. Bapatean aldatzen dugu totalmente, 7. zela 81an, ni jaio nintzen urtean, eta claro, ja sartzen da 80garren hamarkadan Gasteiztik Baionara joan zen, eta leloa izan zen korrika euskaraz Euskal Herria. Oso lelo polita. Eta nire gustatzen zait, baina gustatzen zait, hola, brotxazoa, bai mantentzea aeka eta kolore gehiago sartzen dituzte. Ja daude 3 kolore. 4 kolore, ze txuria ere sartzen dute, orduan. Zizarea zein, 6. edo hau 7. Diez. Bai, 6. ez? Eta 7. Gustatzen zait, baina ez dauka como erreferentziarik korrikarekin, ez? Como bidea o ezakit lekukoa. Egia da ordura arte bakarrik erreferentzia daukagula 3. korrikarena. Bueno, agian 6. Diesek esan duela zizare bat dirudiela. Eta 7. abestia zen hau, lortzen baldin badut. Irigoyen anaiak eta Mikel Erramuspe. Bueno, ba hori, orduan, utziko dugu hor. 8. abestia entzuten ari gara. Ezakit entzuten den. 7. ona, baina errefresko logo bat halko balitz. Total, orain esaten duzula, bai. Claro, eske, garai horretan 81. urtean, 80. hamarkadan hor, adiez, zeon topera, uste dut, Pepsi, freskagarrien artean, Coca-Colarekin ere hor. Orduan, hori, nik uste dut, hor
ongi. Ona baina, Bale, 8. Sartzen da berriz horia eta arroxa kontrastean. Karo, aipatu behar da horia eta beltza zela AEKaren logoaren koloreak. Orduan, baduela nolabaiteko logika horia egotea hor presente. Ze azkenean, korrikaren antolatzailea AEKA da, eta helburua da dirua eskuratzea AEKan ikasleek ikasi alizateko ahalik eta baldintza hoberenetan. Bai, korrika ranking, korrikaren logoen rankinga, eta ari gara aprobetxatzen ere, jakiteko zein zen momentu horretako abestia eta leloa. Por cierto, leloa honetan izan zen 93an, 8. korrika, nik hor izango nituela 2 urte, 2 urte betetzeko, eta Iruñetik Bilbora izan zen. Eta leloa zen, denok maite dugu gure herria euskaraz. Korrika, gora Donosti! Ai, korrika! Eske, da mitiko erromerietan. Orduan, non jarriko dugu, badugu hemen bidea, badugu 8. Ni hau gustatzen zait. Polita da, niretzat polita da. Zer diozu txatean? Jon, tutxulitako arte, zer diozue? Nik hau jarriko nuke polita da. Jakiteko TikToken daukagu top, polita da, ona baina me edo kita. De hecho, eske hau agian hauek, nik polita da, utziko nuke. Ez da top, 8. hobeto da polita da, bai, nik ere uste dut. Bale, aurrera goaz, 9. korrikara, 95ean ospatu zena, Donibane Garazitik Gasteizera. Eta leloa zen jalgiadi euskaraz. Eta niri hau, ezakit zer nahi duzu esatea, niri gustatzen zait. Ja daude kolore gehiago kontrastea, ja ez da horia arroxarekin, da arroxa berdearekin jarraitzen du AEKA hor egoten. Eta hori, orduan, 9. Hau izango da, egingo dugun azkenekoa. 8 bukatu behar genuen zuzenekoa, bihar jarraituko dugu rankingarekin. Baina, bukatuko dugu 9. Polita da, top, niretzat top ez da. Niretzat polita da, ezakit, dauka zerbait, dauka kuadrotik ateratzen den bidea, horrek ere izan dezakela esan nahia. Eta abestia izan zen, posible dudan jartzea. Mitiko! Euskaraz, erderaz, bizi ganoraz. Izan gaitezke. Abesti hau da top hoietakoa, Egin behar dugu ranking bat abestiekin ere, korrika amaitu baino lehen. Orduan, utziko dugu horrela, momentu honetan daukagu horrela rankinga, tutxulitakon arte, nola nahi duzu deitzea horrela edo beste modu batez, agian zakit. Amaia duzu izena edo Alex eta nahiago duzu horrela deitzea. Bihar jarraituko dugu hemen, zuzenean, bihar 8 bederatziak arte, gaueko 8 bederatziak arte, egongo gara zuzenean. Egingo dugun azkeneko gauza, izango da agian TikToken joaten zarete, ze atzo
korrikaren zuzeneko irudiak ematen saiatu nintzen eta zentsuratu zidaten. Orduan hori, tutxulitako narte eta gainontzekoak, TikTokeko gainontzekoak jarraitu nazazue eta bihar jarriko gara rankingari jarraipena ematen, ze baditugu logo pilo bat, aurten 24. korrika da, eta hori, momentu honetan, zuzenean, joango gara, eta korrika dago ledean, gazteleaz liedena, osea, zango zaldean, ze polita gure korrika. Aupa, aupa! Eta, bueno, ekipo honekin agurtuko zaituztet. Muxu bat, eta bihar arte. Gomendatzen dizuet Instagramen jarraitzea, leku guztietan naiz Arkakuso. Azkeneko albisteak horra igoko ditu dalako. Bale? Venga, muxu bat, eta gozatu korrikaz, eta bihar etorriko gara berriz komentatzera. Aio, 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 aio! Zuek abez, goaz, senyora! Zuek abez, goaz! Enbide luzea, Xiberutikan mendebaldera, Jonkeraren fandango berri bat bezala, Iraia berri baten bila. Atajatzetik Bilbora.